Gaurkoan eta eskatu dizuegun lanean bi grafika sartu behar dituzuelako behintzat, gehiago nahi balin betuzue, eskartzeko moduko izango litzateke. Nola egin daitezken erakusten dizuegu, Drivek erakusten digun edo eskaintzen digun kalkulu horri zerbitzuarekin. Lehenengoa histograma ditzen da, horrela agertzen zaizue lanaren esplikazioan, azalpenean. Kasu hontan, 3 produktu ezberdin jarri eskitzuet, ze horren arabera aldatu beharko dizue frekuentzia, bai? Hemen hilabeteko jarri ez, ze olioa astean ez dira letro asko hartuko, baina arrautzak agian bai, esnea agian ere olako izango da, hori erabaki behar duzue. Ikusten duzu ere, kopurua aldatzen dela, arrautzak kopurua, esnea litroa, olioa litroa, beste zerbait izan daiteke, paketeak edo ikusiko duzue. Hori produktuen araberako izan da. Histograma bat azken finean da frekuentzia batean, islatu nahi izatea modu grafiko batean, kasu honetan erantzun batzuk, baina izan diteke erabilpen bat, izan diteke edo zer gauza. Demagun, nahi duela jakin, eskolan, urte tarte bakoitzeko, hori izango litzateke frekuentzia, 0,5, 5,10, 10,15, 15,18 urte bitarteko zenbat ikasle dauden. Frekuentzia hor dakaztue. Denboran, adibidez, astelenetik igandera, donostiarrek zenbat erabiltzen duten, zuaiztiko kiroldegia. Eta astelehen aste arte asteazkena osteguna ostirala larun bat igande hartzen dut, eta bakoitzean zenbat sartzen dira. Horrela, jakin dezakegu adibidez, asteburutan jende gutxiago edo gehiago doan, edo ze ordutan doan jende gehiago, adibidez Googleek erakusten digu hori, adibidez jatetxeen erabilpena, edo zenbat jende dagoen orduro, eta hori da histograma bat. Eraz erretxa egiteko, hartzen dut hemen, selekzionatzen dut guk nahi ditugun datu rangoa, txertatu horri ematen diot, diagrama aukeratzen dut, eta badet. Gertatzen dena da, importantea, histograma beti dela barra diagrama bat, beraz, hemen, barra diagrama hortara pasa beharko dut. Ez pasa izue, diagrama editorea agertzen, bakizu hemen 3 puntutxoi eman da, editatu diagrama horri eman da, agertuko zaizuela. Eta hemen dugu, ez daka beste zer. Gero nahi zuen kolorea, aldatu, edo frekuentzia gehiago hemen gehitu, nahi zuena. Aldatu berko izue izenburua. Hemen hartzen du litro eta erantzuna, baina da litro esne asteko. Eta hoxe dugu, horrela ikusi ezakegu, gehien hartzen duna jendea, da 2 litro zea hori. Antzeko bat, baina beste informazioa edo informazioa beste modura erakusten diguna. Eskatzen dizuegu dene bai, sektore diagrama edo diagrama borobila, kasu honetan egiteko markek daukaten merkatu kuotarekin. Kasu honetan hartu ditut patata frigituak, aukeratzen ditut datuak, jarri ditut marka, jarri ditut jasotako erantzunak inkestena, txertatzeari ematen diot, eta bertan diagrama berriz ere, proposatzen diguna aurrekoa izango da, baina guk ez dugu hori nahi. Gu nahi dugu, hemen jartzen digun borobilarena. Eta bitu, zerrax, begirada batean dakagu zer den diagrama borobila hauetakoa. Da, osotasunetik zenbat hartzen duen marka bakoitzak. Leiz da handiena, kasi 30, 23,5 ikusi ezaketzuen segunekotan jartzen digu. Eta bisualki ikusten ditugu zeintzu iran marka potentenak, merkatu kuota handiena dakatenak, eta zeintzuk dituzten txikienak. Interesgarriak biak agertu behar dira, behin baino gehiagotan erabili dezakezue eta beste datu edo beste diagrama batzuk sartu, eskertzeko esan bezala. Zalantzari balimakazue, bagizue, galdetu. Oso ondo izan.